alkoai esker, orain itxasoa gara, viento de libertad, askatasuna izea, aurrera Euskal Herria, gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria bildu, aurrera! Guk ezkerratik eta burujabetzaren aldeko apustu eta mugimendu bezala, uste dut bakearen bandera hori altxatu behar dugula, ez bakarrik gu, baizik eta munduan zehar. Gerra beraiena da, herriena ez da gerra, herriek bakea behar eta nahi dute. EH Bairi proposamena egiten diogu elkarrekin, beti ere indar bakoitzaren identitatea gordez, bide horretaz gogoeta partekatua abiarazteko, bi indarren barne prozedurak kontuan hartuz eta uztartuz. Euskal Herria Bilduk, Espainiako Senaturako zein Kongresurako eta Europako Parlamenturako hauteskundeetara nazio zerrenda bateratuak osatzea lehenetsiko du. Adostasun zabaleko gutxieneko programa amankomun bat oinarri. Gobernua osatzeko aukera duen erakundeetan, tokian tokiko baldintzak eta erakunde bakoitzaren izaera kontuan hartuta, EH Bildu bazterketa dinamikak gaindituko dituen elkarlaneko gobernuak egituratzen saiatuko da. Herri parte hartzea bideratuz eta beste indarrekin ardura eremuak konpartituz. Azken hilabeteotan zeresana ematen ari dira Euskal Herriko Unibertsitate Publikoko zenbait irakasle. Azken Arabako kampuseko farmazia fakultateko irakasle bati dagokio. Pasaden astean ikasle kontseiluak eta ikamak salatu zuten irakasle batek sareetan mezu transfobo, arrazistak eta fasismoaren aldekoak argitaratu dituela. EHU bitartekaritza lanetan jarri eta kasua ikartzen hasi zen. Irakasleak hasieratik alegatu du ez dela mezu horien egilea. Hau da, identitatea ordezkatu diotela eta sare sozialetako kontuak lapurtu dizkiotela. Hori ala ostiralean salaketa jarri zuen ertzaintzan. Gertatutakoa eraso zibernetikotza jo du eta bere profiletik zabaldutako mezuen aurka agertu da. Erasoa bere kontrolpetik guztiz kanpokoa izan dela dio, eta biziki sentitzen duela horrelako gertaerek bere borondatetik kanpo daudenek eragozpenak eta nahasmena sortu izana. Errektoretza taldeak erabaki du gertatutako argitu arte neurriak hartzen jarraituko duela. Bien bitartean irakaslea ez da kampusera itzuliko eta EHUk ikerketa zabalik dauka. Duela 4 hilabete antzerako kasu bat izan zen Leioako kampusean. Ordezko gisa kontratatua zegoen irakasle batek Euskal Unibertsitate Publikoaren printzipio eta balioekin erabat batera ezinak diren balorazioak eta iruzkinak egin zituen sare sozialetan. Mezu matxistak, homofoboak eta falanjaren aldekoak idatzi zituen, eta horren aurrean ikaslek protesta egin zuten haren aurka. Errektoretzak irmo gaitzetsi zituen ertxapen eta mehatxu ekintzak, era berean irakasle horrek saretan argitaratutako iruzkinak ezetsi zituen. Egoera ikusita berdintasun zuzendaritzak erabaki zuen genero indarkeriaren aurkako EHUren protokolan zehaztutako prozedura irekitzea. Horra hor kautelazko neurri gisa unibertsitateak abian jarri zuen pertsona hori betetzen ari zen ordezko irakasle lanpostutik kentzeko prozedura. Hirugarren kasu bat ere bada antza. Azken astean Instagram bidez hainbat salaketa zabaldu dira Arabako kampuseko letren fakultateko filologia hispanikoko irakasle baten aurka. 10 bat testigantza jaso ditu denunziaz Euskal Herria kontuak. Denek salatu dute irakasleak era guztietako jazarpenak egiten dizkiela ikaslei, bereziki psikologikoak. Ikasleengan gerturatu bere bulegora joateko eskatu eta lekuz kanpoko jokabideak izan dituela aitortzen dute. Iruzkinetan diote duela 5 bat urte ikasle fakultaten salatu zutela, baina kexa hura ez dela ezertan gelditu. Honen aurrean EHUren webgunean jarrera sexistako salaketarako postontzioa dago ikaslek bete dezaketena. Horrela genero indarkeriaren aurkako protokola aktibatu ahalko lukete eta gertakari honi era horretara heldu. Ni farmazia erabaki nuen zeren asko gustatzen zizaidan irakasgaiak. Ingenieritza kimikoa. Ni farmazia erabaki nuen zeren biologia eta kimika asko gustatzen zaizkit.
Biologia egin nuen. Orain nago masterra egiten, biomedikuntza eta biologia molekularra. Gure saia kimika organikoa da. Eta orduan hor gaude kimikariak eta farmazeutikoak ebe bai. Ni erabaki nuen farmazia ikastea, gustatzen zaidalako osasun mundua, baina pazientekin kontaktu ezain zuzena izatea. Orain ematen dut klasea geografia graduan eta esperientzia gelatan. Klasean ia neska gehienak gara, mutil oso gutxi daude. Eta orokorrean farmazian batez ere irakasle gehienak orain emakumeak gara. Oso gutxi, 10 edo 15. Masterrean egia da gehiengoa emakumeak garela, karreran igual nahiko berdintzu. Egia esan gure titulazioan beste ingenieritza batzuekin konparatuta neska desente egoten ziren, bai. Agian ez diren 150 iristen, baina 40-60 edo segun ze urteetan eta horrela, bai. Postoi esateko Rosalind Franklin aipatu bizkigute, baina ez asko. Marie Curie, baina gehiagorik ez. Ikerlari emakumezko bat bakarrik Marie Curie. Gutxi zeren daukagun gehiena gizonak dira. Nobel saria irabazten badute emakume batzuk edo aipatzen dugu edo azaltzen dugu. Lizarrusti Aralarko Parke Naturaleko harrera eta interpretazio zentroa da. Pagadi baso zinguratuta eta Lare urtegitik gertu. 622 metrotara ataunen dago Gipuzkoak Nafarroarekin muga eginez. 19. mende hasieran eraikitako eraikina da, aduanak obratzen zen bertan, baina 1998tik Aralar Parke Naturaleko parketxea da. Urtebete itxita izan ostean ateak ireki ditu berriro bere kultur paisaien edertasunari eta aberastasunari buruzko ikuspegi zabala ematen duen erakusketa berritu batekin. 84ean parke natural izendatzen da Aralar eta hau irikitzen da aterpetxe bezala, gero aurrerago ere 2004ean okerrez balimanago egokitzapenak egiten dira eta gaurkoan berriro ere ateak zabaltzen ditu hainbat eta hainbat egokitzapen egin ostean. Zentroko hormek informazio berritu ematen dute inguruko biodibertsitateari eta geologiari buruz, baitaren historiari eta ondareari buruz ere. Lizarrusti berritu eta bizi batekin egin dugu topo. Aurrerantzan aurkitu ahal izango diren irudiek eta testuek besteak beste duela 4.000 urte baino gehiagotik inguru horretan ematen diren artzaintza jarduerei buruzko informazioa ematen dute. Era berean bisitariak euskal pertsonaia mitologikoak ezagutzeko aukera izango du. Garai batean ikazkin artzain edota basolapurra asko ibiltzen ziren inguru horietan. Gaur egun 2500 lagun inguru igarotzen dira urtero Lizarrustitik. Bertako ondarea ezagutu asmoz. Gehienak ikasleak edo talde antolatuak, familiak eta mendizaleak dira. Instalazioetan eta jarduera eta erakusketa eskaintzan egindako hobetzeekin bisitarientzako espazioa irisgarriagoa eta erakargarriagoa izatea nahi dute. Hemen informazioa eta divulgazioa egiteaz aparte eta biodibertsitatearena eta ondarea, bai basoarena, naturaren ikuspegitik eta bar, hemen gozatzeko aukera emango zaie Gipuzkoarrei, Euskaldunei eta gutako bakoitzari. Horrekin batera Lizarrustiko errepidearen egoera ikusita premiazko jarduketa onartu dute lurraren egonkortzea eta zirkulazioaren normaltasuna berreskuratu asmoz. Gaur, Haurreskolak Partzuergoko lan hitzarmen berria sinatu dugu 16 urteren ondoren. Mugarri garrantzitsua izango da Haurreskola Partzuergoko langileentzako. Borrokak merezi du. Oso berri ona da, haurreskolen zerbitzua indartuko dugulako eta etorkizunerako kalitatezko zerbitzua bermatu nahi dugulako eta profesionalen lan baldintzak hobetuko ditugu.
Guk beti jarri da aurretikan gure esfortzua, enpresa aurrera ateatzeko, enpresa jarrai dezan, ez dakigu. Egin berdinean instituzioak alegin berdina egiten nahi dian. Hori gabiltza behin da berriz eskatuaz, batzui eta bestei. Hauen kasuan argi dago behaien ardura Cofidesen aldetikan. Beraz, espero dugu urrengo ez dago denbo asko. Kontua da guri ja ertea bukatzea egula martxoak 31. Plaza gaurra dijoaz eta gaun informazio gutxiakin ez gaudela zai. Orduan nahi dugu jakin benetan nahi diala, eskatuko jo, indizatela alaiginak behin da berriz, eta eskatzei jo bilera bat, behardanakin. Ministroa datorren astean, eta datorren astean astebururako, behakin egon berbadu, behakin egon berko du. Talgo Espainiako tren fabrikatzailea hainbat erosketa eskaintzaren erdian dago, bere etorkizuna bermatzeko eta tren industrian duen posizioa indartzeko. Horren adierazle dira azkenaldian jaso dituen eskaintza desberdinak. Sidenorrek erosketa eskaintza egin zuen aurreko astean, hain zuzen 155 milioi eurokoa. Eusko Jaurlaritzaren, BBKaren eta Vital Fundazioaren babesarekin. Zehazki, 4,80 euro eskaini dituzte akzio bakoitzeko. Enpresak egiten duen bigarren erosketa eskaintza da, aurrekoan 150 milioi euro izan zen. Sidenorrek akzioen 29,9 nahi ditu, zehazki Trilantic inbertsio funtsaren esku daudenak. Beste eskaintza batzuk daude maigainean, hain zuzen, Poloniako garapen funtsa edo Jupiter Wagons indiarrarenak. Oraindik ez dituzte euren eskaintzen inguruko zehaztasun handirik eman, hala ere, Poloniarrak Talgoren 100% bereganatzeko asmoa du, eta akzio bakoitzeko kasi 5 euro eskaini ditu. Horrela, Sidenorrek egindako eskaintzaren aurretik kokatuko litzateke. Ekoizle indiarraren eskaintzak ere Sidenorrena hobetzen du. Hainbat medioetan adierazi duten moduan, 4,9 euro eskainiko zituen akzio bakoitzeko. Trilanticek bere aldetik ostiral honetan ezarri du kudeatzen duen zatiaren truke eskaintzak jasotzeko epe muga. Izan ere, 19 urte daramatza Talgon eta dituen akzioak gainetik kendu nahi ditu. Eusko Jaurlaritza Sidenorrek Talgo erostearen alde dago, ez du nahi konpainiaren erabakigunea atzerrira joaten utzi, eta hori gerta ez dadin presioa egiten ari da. Izan ere, abenduan Arabako patronalak ohartarazi zuen Talgo deslokalizatzeko arriskua zegoela. Espainiako gobernua hasieratik agertu da Sidenorren alde. Azken komunikazioen ondoren ere berretsi egin du Sidenor dela bere aukera, horrek konpainiaren espainiartasuna bermatzen duelako. Iaz Magyar Wagon Hungariako konpainia Talgo erosten saiatu zen. Zehazki 617 milioi euro eskaini zituen. Hala ere, Espainiako gobernuak estatuaren interesen izenean operazioa blokeatu zuen. Esanez, horrelako erabaki protekzionistak gaizki ikusiak direla nazioarteko merkataritza erakundeetan. Dena dela, printzipioz, otsailaren 14 espero da partaidetza saltzeari buruzko azken erabakia. Bien artean, negoziazioek aurrera jarraitzen dute, enpresarentzat eta langileentzat irtenbiderik onena aurkitzeko helburuarekin. Beti bizi nahi dut, zinko ez epai dut, hau ezin da mai dut, ukibean zain dut. Beti bizi nahi dut, zinko ez epai dut, hau ezin da mai dut, ukibean zain dut.
Ikusten ari naiz nomada, uki zaindut azken boladan. Normala, sin tiempo ni pa hacer la colada. Nola da, hola da, bizi naizen letrak like olala. Pentsatu gabe seke molaran. Normala, seke bolaran. Grabatuko du lehena, kanpokoak entzuten gure estena. Hau egiteko ez da behar kartera, tokea behar da baina zeinena. Ez dena daukagu eskutan, bestela entzun hauen sobre Truman. Es que parece que los demás trucan, es lo que todos los chavales buscan. Ey, nasten naiz nahi gabe, esa pieza no me cabe. Quedo con Uki pa cargar el sound el domingo y se piensan que vuelvo una rave. Eusko label, nien nahi zonena, baina zu baizartzen dio zulatzarren. Zenbata ofizita dut presento belarri, la cosa está grave. La asista me pide que dé una le grave. Uki empieza a pilotar el sound, Zoro parece una nave. Me voy pa' Saturno, viene el despegue, me tumbo el Perú, se la sabe. Súbelo, sube el volumen, súbeme el grave. Gotzonek dio loko, iba ciego de choco. Raperu es his name, pero le mola lo de auzoko. Sista, eman dela ipizkat, dana jarraian oikikat. Ukita lagunak elkartean salen txispa, sin más. Eginda grabatuta da Big Bang pizpaz, aste batez soberan daudizka. No hay un hit sin hat, no hay un kiss sin clash. Ez dakita kriu badan, deituta titan. Uki gure kapitain, Irunen irezizada. Musika itzio 3 diskos, ja. Ez dakita kriu badan, deituta titan. Uki gure kapitan, Irunen irezizada. Musika itzio 3 diskos, ja. Zuloan berriz bizi nain, reggaea orain ez dut nahi. Erritmo berri bat orain, elkartu musikaren zai. Etxetik atera baldin bazara, entzungo duzu soinuaren zarata. Akerdien betauzoaren indarra, gonbidatu lagunak gure plazara. Lukana itxaropena. Lukana izpi bat igarotzen uzten duen irekidura da. Iman baten erakargarritasunarekin bizirik zaudela gogorarazten dizun argi zuloa. Eguzkiak berotu duen lurraren negurzati hori oinutsik zapaltzen duzunean. Argia hor dago. Lukanak bideratu besterik ez du egiten. Irteera, irten bidea.
It's